Kofradia itsasetxeak Euskadiko artisau arrantzari balioa ematen lan egiten du. Proiektuaren bi helburu nagusiei erantzunez. Baxurako arrantzaren sektorea belaunaldiz belaunaldi aldatzen laguntzea. Gazteei lan aukera modernizatu, pasional eta jasangarri gisa erakutsiz. Baxurako arrainaren kontsumoa sustatzea. Gure espeziak, denboraldiak, erabilitako arrantza aparaioak, kontserbatzeko metodoak edo nutrizio onurak nabarmenduz. Helburu horiek lortzeko sektorea 3 ardatz nagusiren bidez zabaltzen dugu. Sektorearen zabalkundea, produktu berriak garatzea, gune gastronomikoa. Lehena, gure izan arrantzale proiektu estrategikoa, 6 eta 17 urte bitarteko gazteei zuzendutakoa, hainbat hezkuntza programaren bidez belaunaldien arteko erreleboa lantzeko. Horrez gain, itsas eta arrantza esperientzien programazio zabala dugu. Pasaiako Lonjara bisita gidatua, Donostiako portua bizi eta Baxurako itsasontzi batera igo, jatorrizko deitura duten edariekin eta Baxurako espeziekin egindako uztartzeak, izan arrantzale familian, escape kaia eta kontserba eta zaregile tailerrak. Euskadiko artisau arrantza ezagutarazteko Kofradia itsasetxeak sektorearentzat funtsezkoak diren hainbat ekitalditan parte hartzen du. Sektoreko ordezkariak protagonista izan dira hainbat kongresu eta hitzalditan, eta ikus-entzunezko materiala sortzen eta garatzen laguntzen digute. Hainbat proiektutan sektorearen errealitatea islatu ahal izateko. Orain arte aipatutako guztia balioan jartzeko eta ezagutarazteko funtsezkoa da komunikabidekiko presentzia eta lana. Urteron gure kofradia zaleen sarea handituz doa. Gure helburu bera duten hainbat eragilerekin dugun lankidetzari esker. Euskadiko artisau arrantzari balioa ematea eta sektorea belaunaldien arteko erreleboa lantzea. Bigarren ardatza, produktu berria garatzea, herritarren artean Baxurako arrainaren kontsumoa sustatzeko. Arrantza produktuak elikagaien sektoreko azoka eta ekitaldi aintzindarietara eramaten ditugu. Azkenik, Baxurako arrainetan oinarritutako gure gune gastronomikoa. Mahaitik arrantzalera proiektua hobetzen eta zabaltzen jarraitzen dugu, gure kofradia aplikazioaren bidez. Aplikazio horrek aukera ematen du sektorea zeharka ezagutzeko eta 360 graduko inguraketa ontzi batean ibiltzeko. Hori guztia ez litzateke posible izango itsasoko jendea gabe. Arrantzaleak, zaregileak, kofradiak, lonjak, erakundeak, elkarteak, kontserba enpresak, udalak, eskolak. Mila esker.